Banatu ditugu paperak, denon artean kantatuta proiektua guadalako. Ez dakit importantena esaten asmatu dan paper hontan. Eta da, eskerrik asko bihotz-bihotzez, justo obrak hasita gero eta urte fuerte bat eta gero, oida. Zuek gorputzan bidez indiozuelako aurre honi, eta gorputzaren bidez aurre egin da 6 personak, beida ze montatu ez du. Eta, denon artean kantatuko. Eskabadora petrala, urratuaz lurra zala, erraustegia eta kapitala, lurrak irentsi ditzala. Aizea nahi dugu aize, lurra baso edo belaze, aske bizi nahi duena ezin, zementuarekin ase. Kaiolan goxo txoria, hankarren ahots lodia, ETB ez informatzea da, eguneroko hobia. Putreak erasozari, zelaian ardi betzari, ez gara izango diaio fatxoren, eskeletako haragi. Angula zelebratzeko, txampaina fresko antzeko, gurre jimenean bizi behar, hiru gizon gizentzeko. Betaurreko lanbrotua, guante zuridun eskua, egigosez gaude herritarro, erakutsi kontratua. 6 lagun kalean finko, goze greban alaikiko, mila eskerri parra jartzeagatik, ez dugu irentsiko. 6 lagun gozean finko, egon direlako finko, erraustegia egin gabe dago, guk ez diegu utziko.